hemen gaude Hasenkifen aldeko mundu mailako egunean, BBVaren egoitzaren aurrean, eta Hasenkif urperatzeko, Ilisu urtegia gelditzeko, eskatzeko, eta BBVA Kurdistanetik bere esku zikinak handik ateratzeko eta behingoz usteko, pakean usteko eta joateko. BBVaren negozioa 110% baino gehiago Turkiatik dator, eta Turkiatik baldin badator, hain zuzen, diru hori etorriko da hain dauden bezeroen gandik eta gero olako proiektuen gandik, proiektu erraldoiak direla, milioiak kostatzen dituztenak, eta gero Turkiar gobernuak ordainduko diola, interesa ez, BBVA edo Garantibank hain zuzen BBVaren bankua dela, ez? Horregatik esaten dugu mundu mailako egun honetan Hasenkif bizirik, Kurdistan bizirik, urtegi gelditu, Ilisu urtegia gelditu, BBVA Kurdistanetik at.